Kaixo Zaldibitar. Batzutan pentsatzen dut hau gezurretazko pelikula bat ote da, edo amets bat, baina ez errealitate gordina da, eta gaina pixka baten gelditzeko etorri dana. COVID-19 birusak mundua astindu du, eta denon erronka da, honen zabalpena ekidin, eta egoera zaurgarrienean ditugun gure aitona-amona, gaixo kronikok, eta bestelako herritarrak babestea. Eta hau nola, nagusiki etxean geldituta. Eta amets bat ez danez, ez gaudelo. Zaldibiko udalak bere jarduera guztia egoera honetara egokitzeko lanean jarraitzen du. Eskuartean genitun lan asko, zuek bezala, albo batera utzi behar izan ditugu eta aurrerago helduko diegu hoiei. Goantxe, lehentasune, datozen astetan emango diren egoerei eta hoien aurren babesgaben dauden herritarrei, laguntza eskaintzeko zerbitzu eta protokolok zehaztea da. Alde batetik garrantzitsua jotzen dugu udala eta herritarren arteko informazio eta hartu emana, eta hau ondo egin ahal izateko bi erreferentzia nagusi eman nahi dizkizuegu udaletik. Bat, udaletxeko betiko telefonoa, 943-880-5 telefonoa, harrera zerbitzuko langileak prest daude, zuen beharrak jaso eta zuei udalak martxan ditun zerbitzu buruzko argibideak emateko, eta zerbitzu ordutegia ere zabaldu egin dugu. Hala, astelehenetik ostiralera, goizeko 8:00-tatik atxaldeko 6:00-etara emango da arreta hau, eta asteburutan ere beharrei erantzuteko linea hau zabalik egongo da. Eta bigarren erreferentzia udalak martxan jarri berri duen WhatsApp kanala da. Kanal honetan izen emateko edo hor azpian azalduko zaizuen telefonoa zuen mobileko agendan gorde behar dezue, eta bertara informazioa hitzarekin WhatsApp bat bidali. Hala, hemen bertan udalan informazio, komunikazio ofizial guztia jasoko dituzue, eta jakiteko jadanik 164 herritar baditugu sare honetan. Beraz, bi erreferentzia nagusi horiek ematen dizkizuegu udaletik, edo zertarako baliatu ditzazuen, eta baita ere eskuragarri dituzue Zaldiako udal webgunea eta Zaldibiap mugikorreko aplikazioa. Horretaz gain, gaurrengo egoera honi erantzuteko udalak hainbat zerbitzu jarri ditu martxan. Alde batetik egoera zaurgarrian egon daitezken herritarren diagnostiko eta jarraipena egiten ari gara. Bestetik janari eta beharrezko premiazko produktuk erosi eta etxeraino eramateko zerbitzue martxan jarri dugu. Gaixo eta berrogeialdian dauden etxetako hondakina biltzeko ere zerbitzua martxan dugu. Eta koordinazio maila eratu da, eta koordinazio maila honek egunez egun baloratzen ditu, aztertzen ditu zerbitzu hauek egokitzen jarraitzeko, eta baita ere behar berriak jasoala hauei erantzune bilatzeko lanen jarraitzen du. Orduan, hauei guzti buruzko informazioa jasotzeko, udaleko telefonora deitzea eskatzen dizuegu. Zerbitzu hauetako zenbait, aurrea emateko voluntario sare bat osatzeko deialdia luzatu gendun udaletik, eta eskerrak eman nahi dizkizuegu bertan izen eman duzuen herritar guztioi. 40 herritarrek jada eman dezue izena, eta herritar guzti hauek prest ditugu gainontzeko herritarrei behar dutenean laguntza emateko. Izena eman ez baduzu oraindik eta nahi baldin baduzu, lehen aipatutako WhatsApp kanal hortan informazio partez kasu honetan voluntario hitza bidali beharko zenuke, eta sare horretan sartuko zaitugu. Eta bukatzeko esan, bizi dugun egoera hau zaila dela, denok ari gehala nola edo hala ahalik eta ondoen egoera hontara egokitzeko lanean, eta ziur gaudela denon arten eta inor bidean utzi gabe, ateako gehala hemendik ere. Eutsi diezaiogun konfinamenduari, eutsi segurtasun neurriri eta prebentzio neurriei, zaindu zuen burua, zaindu ingurukoak, eta edozertako laguntza behar baduzu, hemen duzu Zaldibiko udala, aipatutako hartu eman bideen bidez, gure esku dagoen guztia egingo dugu laguntzeko.